Egunon jaun Andreok, gaurkoan Basauriko Artunduaga futbolzelaitik ari gatzaizkizue zuzenean Baskoniaren eta Raio Kantabriaren arteko partida izango dugu ikusgai. Ikus dezakezuenez, Baskoniako jokalariak dagoeneko Artunduagako futbolzelaian jarrita daude eta partidarekin hasi aurretik goazen 11koekin. Patxi Salinasek honako 11koa zelairatuko du. Atean kanpo izango du lauko lerroan Oier López, Tres Palacio, San Vicente eta Grande, Euskarri lanetan Belez, aurretik Xabi Nabeira eta Kepa Uriarte, eskerregaletik Delgado, eskuinegaletik Ibarrondo eta aurreri lanetan Andosillakoa, Azkona, aulkian Unai Nabeira, De Jesus, Adrián Pérez, Gomeza, Goti, Asategi, Juste, Diliberto, Izpizua eta Unai Pérez izango ditu Patxi Salinasek. Raio Kantabriari dagokionez, Miguel Gutierrezek honako 11ko hau zelairatuko du. Atean Germán izango du lauko lerroan Nacho Lorenzo, Simón Pérez, Mirapeix kapitaina eta Diego Rodríguez. Zelaierdian Gete Mateo eta Dani González eta aurreri lanetan Dani Gómez, Alejandro Cañizo eta Gonzalo Peña izango ditu Miguel Gutierrezek. Aulkian Iban, Jorrin, Campo, Matías, Moreno, Jesus eta Javi geratuko dira. Hortxe ikus dezakezuenez, Nabeira eta Mirapeix dagoeneko hizketan epaile jaunarekin eta ez ezagun astu epailea Daniel Cristobal Lópezek giratuko du gaurko partida hau. Sorterik onena opa diezaiogun epaile jaunari. Baskoniak 6. lagun artekoa du honako hau, ordura arte garaipen bat Balmasedaren aurka 3-1 gailendu ziren Basaurikoak eta orain goazen isiluneko minuturekin. Respetu handiko minutuko isilunea Artunduagako futbolzelaian eta zaten ari ginen bezala 6. lagun artekoa izango du etxeko taldeak. Garaipen bakarra eskuratu dute momentu arte Patxi Salinasen mutilek, 3-1 gailendu ziren Balmasedaren aurrean, 2 berdinketa bana Laredoren aurka eta bana Oionesaren aurka eta 2 porrot, 2 eta huts galdu zuten aurrera Ondarroaren aurka eta 3 eta huts bigarren B mailarako Tudelanoren aurka. Partidazteko segundu eskaz geratzen zaizkigunean Raio Kantabriak jarriko du lehen baloia jokoan. Txistua jo du Daniel Cristobal López jaunak, lehen baloia betxa Kantabriarrek izango dute. Azkona presioan Mirapeixek zuzenean jokatu du Mateori bila baloi hori alboko marratik kanpora galdu eginda. Alboko sak izango da Baskonian alde, ez dauka denborarik galtzeke etzeko taldeak atxetik jokatu nahi dute Patxi Salinasen mutiek alasea adierazten zuen entrenatzaileak berak prentsaurrekoan euren helburua jokalariak haztea izango dela, ligan ahalik eta posizio hoberenean geratzea eta baloia ongi landu nahi dutela. Partietan protagonista izan nahi dute, baloia betza nahi dute Patxi Salinasen mutiek eta horrela ikusten ari gara partidako lehen segundotan Ibarrondo barruantz egin du, falta egin diotela adierazi du Daniel Cristobal López. Epaileak bizi hasi da partida Artunduagako futbolzelaian. Kalitate handiko jokalariak ditu Patxi Salinasek. Bere lantaldean hala ere asko aldatu da ohikoa izaten denez. Patxi Salinasen taldea aurtengo denboraldian 15 jokalari berri ditu entrenatzaileak, horietatik 12 juveniletatik igo direnak eta 3 fitxaketa. Bata Asier Rande Villarrealdik etorri dena 11koan ikus dezakegu eskuin hegalerat atzelari lanetan Adrián Pérez Danon Paterik fitxatua aulkian dago momentu arte eta Eneko Delgado eskerregaleko jokalaria orain Baskonian arituko dena Real Madridetik fitxatu du etxeko taldeak. Baloia luze jokatu duenean Raio Kantabriak ez du ongi kalkulatu saltoan Tres Palaciosek, Soudupekoak sekulako golpea hartu du
ere ematen du ez duela inolako arazorik izango, dagoeneko baloia jokoan da Artunduagan. Arrutik, Andosiako Azkona, atzera pasa Ibarrondorentzat, atzetik landuko du San Vicentek beste behin ere. Baloia betza, Baskoniak jokatzeko inolako presarik ez dauka. Baloia izatea gustuko dute Salinasen mutilek. Hori ematen du argi ikusiko dela gaurko partida horretan, aurrean Rayo Cantabria. Hirugarren mailako taldea. Rayo Cantabriak ere 5. lagunarteko 6. lagunarteko partida du. Honako hau barkatu Jan Andreok azkenekoan 2-1 irabazi zion Bimenori, Ani Moreno eta Gonzalo Peña izan ziren golegilea. Datorren astean hasiko dute denboraldia Mario Gutierrezen mutilek. Denboraldia aurrean aurka izan zuten Bezanaren aurrean. Denboraldia aurrean jokatutako partida horretan hutsean bukatu zuten. Datorren astean nola doan partida hori. Gustuak 31 hasi zuten denboraldia aurrean Mario Gutierrezen mutilek. Beraz, dagoeneko erritmoan sartuak daude, azken froga izango dute. Honako hau aurrean aurkari zinez zaila izango dute Patxi Salinasen Baskonia. Grande buruz urrundu denean arriskoa zela erdian Belezek bildu du baloia, Delgadorekin jokatu du ez ere egiten duen Galdakostarrak. Ezkerretik Oier Lopezen laguntza zeukan, atzera pasea Azkonarentzat ez dute ongi elkar ulertu Nabeirak eta Azkonak. Lehen aurkera argia izan du Baskoniak partidako 4. minutuan. Mine egiten ari dira Ezkerrega horretatik ongi laguntzan Ezkerregaleko jokalaria Oier Lopez. Atxera pasean ez dute ongi elkar ulertu bere taldekide biek alabiek. Arriskua hartu zelain Rayo Cantabria. Jokatu nahi dute baloia landuta atera nahi du Cantabriako taldeak. Orain Alejandro Cañizok ez du asmatu kontrolean, baloia dagoeneko etxeko taldeak mugituko du. Espalaziosek luze jokatu du, baloia oso luze izan da. Ibarrondok ezin izan du baloi hori jeitsi. Ezkerregalean albokosak izango da Rayo Cantabriaren alde. Esku hartu zain Nacho Lorenzos, sakeal Mirapeix kapitainarekin jokatu du, eskuetik Diego Rodríguez atzera Mirapeixekin. Zer egiten duen kapitainak, presioa Azkona, atzera jokatu du Germanekin. Ezkerretik hasiko du orain Simon Perezek jokaldia. Presioa orain Nabeira kapitaina, Germanek baloia zuzenean kanpora bidali behar izan du. Azkonaren presioa tarteko. Eskuetan orain Grandek jarriko du baloia jokoan. Azterkan Grandek ez du ikusten norekin jokatu, Barrutik jokatu du Azkonarekin. Sorte pizkatekin baina Antosiakoak jarraitzen du baloiarekin. Aldaratzen luzea Belezek bildu du, eskerretik hasiko du orain erasoa Atletikek erdiraketa. Lopezek Azkonaren errematea eta 6. minutuan daukagu partidako lehen gola. Jokaldi polita egin dute eskerretik Baskoniako jokalariek. Aldaratzen luzea Belezek bildu du, eskerretik Delgadok erdiraketa eta Andosiakoak Azkonak ez du parkatu partidako 6. minutuan. Ezan agenuen Baskonia ongi sartua zela partidan. Horretik duela minutu gutxi aukerarria izan du etxeko taldeak. Oraingo honetan Andosiakoak ez du parkatu Azkonaren gola. Honek kalterik egiten ote dio Rayo Cantabriari. Gol goiztiarrak normalean oso mingarriak izaten baitira. Espalaziosek buruz urrundu duen baloia tikitakan oso ongi orain Patxi Salinasen mutilak Kepa Uriartek ezin izan du baloia ongi babestu. Albokosak izango dala ere Baskoniaren alde. Oier Lopezek jarriko du baloia jokoan. Jokatu du Espalaziosekin. San Vicentren laguntza
laguntza dauka, berarekin jokatu du Osasunaren Marrobian ibiltako Iruñarrarekin, eskuinetik Grandek, luze jokatu du golegia bila, ongi kokatu orain Rayoren defentsa, Dani Gonzálezi eginiko falta adirazi dura epaileunak lurrean binartuta kapitaina sextagoa Sabina Beira. Minkeinu nabariekin daukagu lurrean kapitaina, medikoen laguntza beharko du, eskuak aurpegian, nabari da golpe galant hartu duela Sabina Beirak. Katila begiatzen Baskoniako medikua, espero dugu kapitainak inolako arazorik ez izatea eta partida jarraitu ahal izatea. Taldekideak eta aurkariak sextagoa animatu nahian, medikoaren laguntzaz dagoeneko zutik daukagu. Ez egitea kostatzen ari zaio kapitainari partidan jarraitzerik daukan. Txentzue errepikapena, Grandek luze jokatu du, arrisko urrundu du Rayo Cantabriaren defentsak, Jetek jarri duenean baloia jokoan, Mirapix baloiarekin. Jeterekin jokatu du, beste behin ere. Puskatu nahi zelai erdian, erdilaria barrutik jokatu du Amar zenbakiarekin. Dani Gomezekin, falta orain Rayo Cantabria, zelai erdian, Baskonen aldeko baloia betza, izango da berriz ere. Ezkerra galetik orain erasoan Oier López, barrutik jokatu du Belezekin. Oier Lópezek arriskua hartu du Sanbizeterekin jokatzeko, oso ongi jokatzen orain presiotik irteten Baskonia. Barrutik jokatu du Azkonarekin, Estuak ikusi ongi babestu du baloia eta atzera jokatu du atzelarekin Sanbizenterekin, Espalazioz baloiarekin. Baloia alde batetik bestera mugitzen etxeko taldea. Oier Lópezek orain kale egin du pasea, Jetek Estuak ikusi atzera jokatu du Germanekin. Eskuinetik orain Mirapex, berriz ere Germanekin jokatu du, ez du arriskurik hartu nahi. Atezainak luze jokatu du alderatze, luze horretara estalduko Mateo. Eskerre galean alboko sakia izango da Baskoniaren alde. Oier Lópezek jarriko du baloia jokoan atzera jokatu du Tres Palaciosekin. Barrutik orain Melez, ongi baloi jarioa Baskonia. Lehen 10 minutu hauetan jaun da jabe izaten ari da erabat Batxi Salinasek gidatzen duen taldeak. Base, saiarain zela herrira, ere ongi moldatu da Uriarte, eskuinetik Ibarrondo erasoan, barruantz egin du Ibarrondo, sorte pixka batekin, baina are hartzean geratu da eskerregalean pasea Delgadorentzat, area barruan Delgado atzera pasea Ibarrondo berarentzat, zer egiten duen aurrelariak ez asmatu aldaratzen luzean Belezen jaurtik eta horrek Ibarrondoren gorputzea jo du. Ateko sakia izango da Rayo Cantabriaren alde. Hortxe irudietan Belez zenukaten berea izan da. Azken erasoan orain Rayo Cantabria eskerraldetik ongi Grande defentsa lanetan Gonzalo Peñak aurrera egin nahi zuen, Grandek ez du utzi ezkerretik orain alboko sakean Nacho Lorenzo. Sake luzea orain baloiarea barrura Dani Gomezek egin du kontrola egiten duen Dani Gomezek erdiraketa ongi urrundu du arriskua Baskoniak alarea alderatzen duzuan Mateori heldu zaio. Area barruan erdiraketa Tres Palaciosek urrundu du, erremate saiakeran Kañizo, baloia zuzenean kanporen eskuetara. Atzetik landuta atera nahi du Baskoniak, Grande. Aurrera jokatu du Ibarrondorekin. Ibarrondo baloia bestuz, Granderekin jokatu du arrisko hartu zelain Baskonia, Grande eta Ibarrondo tikitaka handiak alabiak atzera jokatu du kanporekin.
Atezainak arresko hartuz pasea barrutik, Oier Lopez gutxigatik baina heldu da, Uriarte bildu du baloiari, ezkerrean pasea Delgadorentzat, eta abiaduraz atera da Baskonia atzetik, Delgado pasea barrurantz, Xabi Nabeirarentzat. Baskoniatik Ibarrondeztokan, Nabeiraren jaurtik eta horrek Geteren gorputzean jo du zuzenean baloia mantxo Germanen eskuetara. Ikusi dugu atxean Baskoniak arriskua hartzen duela baloi mugimendua, baloia irteteko mugimenduetan. Zelai erditik aurrera zitala dira oso Patxi Salinasen mutilak abiadura bizia sartzen dute baloiari eta oso sail egiten ari zaio momentura arte Raio Kantabriari Baskoniaren erritmoa jarraitzea. Baskoniak Randek jarriko du baloia jokoan, Uriarterekin jokatu du Gomez defentsalanetan. Uriarteren erdiraketa atzetik etorrita Delgadotik netzuen arrematea, ez dute asmatu lehen saiakeran baloia ateratzeko orduan, orain Gainiko bularrak itxi du baloia. Baloi horrek Gainiko leperaren gorputzean jo du. Alboko sake izango da Baskoniaren alde. Barrutik jokatu du Tres Palaciosekin. Presioan orain oso altu Raio Cantabria. Uriarteren pasa ez da honera izan, Delgado bikain bildu du baloi hori. Aztenetan galdako estarrak eskorra jokatu du Uriarterekin, barrurantz egin du erdilariak, San Vicente, Tres Palacios jokatuko du Tres Palacios orain eskuen galera, grande baloiaren bila, aurre hartu du Gonzalo Peñari, bere burukada Cantabriaren atzelariak bildu dute, inolako arazorik gabe Diego Rodríguez, Simón Pérez, Irapeix, Gete, orain Raio Cantabriak, partida pixkat, mantxotu nahi duela, Henry Marizia, ikusi da esaien artereko meni momentura arte bentzat, Baskonia gehiago izaten ari baita. Kontrola ona eskerrez, presioan orain Raio Cantabria baloia berreskuratu dute zelaiarean Gete baloiarekin, baloia eskuina galera iraki du barrurantz egin du Dani Gomezek, pasea atzera Gonzalezentzat erdiraketa Gonzalezek, kornerra izango du Miguel Gutierrezen taldeak. Irten dira orain presiotik Cantabriarrak, partidako lehen kornerra alde izan dute. Kornerra ateratzeko bidean Gonzalo Peña. Baskonia oso erasokor, 3 jokalari utziko ditu aurrean Patxi Salinasek. Ikusi dugu kontrasoan zitalak direla oso Salinasen mutilak, horregaitik 3 jokalari aurrean, bi eskuak gora Gonzalo, erdiak eta penalti punturantz, erremate seiakeran Mirapeix, aldatzen bila Delgado eta Diego Rodríguez, falta egin diete galdakokoari. Loia betza ertzekoen aldekoa izango da. Beste baloia atzetik ateratzen Patxi Salinasen taldea, Belez. Use jokatu dara Belezek, Xabi Nabeira korpu zukitu du baloia, Azkona eta Xabi Belez, Azkona eta Xabi Nabeira parkatu. Tikitaka zelaiardean, baloiak orain ez dauka jaberik borroka bizian. Talde bietako jokalariak, askenean jentek jarria izan dio zentzua, alare, baloia berreskuratu du artek, sakonean baloia Azkonaren zatea egiten duen Azkonak, gaurtik eta Azkonak geldik eta egin dio Germanek. Aria barruan sartua zen Andosiakoa gurtsi duzue, horietan protagonista golekiko izan dako Azkona ez du asmatu Germanen ate aurrean, ematen du azkenean atezainak ez duela baloiri ukitu eta ateko soak izango dela Raio Cantabriaren alde, eta orain arrisku hartuz, gehiago egin dio Uriarterik, ongi barrutik jokatzen Dani Gomezekin, baloia eskuina galera, Mateo bertara zegoan, ez da heldu eskuinaleko jokalaria, baloia zuzenean, kanporen eskuetara.
Ez dago aspertzeko betarik Basauriko Artundoa futbol zelaian. Talde biek erritmoa nahi dute, ongi jokatzen ari dira biak, alabiak, beste ere Baskonia erasoan daukagunean erdirak eta Delgadok. Azkona nahi zuen errematea, Mirapeix kapitainak urrundu du arriskua. Baloiarekin dagoeneko etxeko taldea, Obioko Petik Arrute jokatu du San Vicenterekin. Eskuine galean, baloia granderentzat, horren laguntza doka, egiten den Ibarrondok barruantza egin du eskuine galeko jokalariak. Azkonarekin jokatu, Mirapeix eta Azkona norman jano horretzeren faltarik bertan. Ondi gutxo zaio kapitaina, bika impresioan orain Belez. Bera dago Euskarri lanetan, defentsa lanetan, asko saiatu beharra du. Zelai erdiko jokalariak bilbotarrak momentu arte onki moldatzen ari da. Eskerregaletik jarriko du badaia jokoan orain Nacho Lorenzok. Cañizo Baler bila berarekin jokatu dute ikitakan. Lorenzo eta Cañizo atzera jokatu du Simon Perezekin. Pasea Germanetzat. Atzeko lerroan asko jokatzen dute Raio Kantabriakoek. Zelai erditik gora, gehiago kostatzen ari zaie, Baskoniaren presioa oso ona izaten ari da. Eta baloia barrutik mugitu nahi duenean, Kantabriako taldeak arazoak izaten ditu. Eskuinio hegalen orain, Diego Rodríguez jarri du baloia jokoan. Kontuz orain Cañizo erazoan baitijoa. Baloia babesten aurrelaria, pista bat ere ongi moldatu. Baskonia barraskoratu du baloi hori, Uriarte orain arrisko hartuz, kanporekin jokatu du luze. Atezaina, garatze luzea, San Vicenterentzat, eskuetik grande mugituko du baloia. Ibarrondo, grande. Gente kostu baloi hori orain kontuz Dani Gomez erasoan baitijoa. Ezker, egalean Gonzalo Peña. Aurrean, grande dauka, Gonzalo Peña keinu, barruan zegin du. Ez du batera harri ikusten Mateorekin jokatu du. Arrisko errundu nahian Tres Palaciosek. Justo jokatu orain Delgado, buruz urrundu arriskoan Mirapeixek. Uriartek itxiko du baloia buruz. Ez du Delgadorekin jokatzean asmatu alare Galdakostarrak baloi hori bildu du. Zentzua jarriko dio jokaldari Baskoniak. Grande eskuine galean. Presioan orain González. Oso jokatu du Grande, baloia jetaren bila. Baskonia berreskuratu du baloia orain zelaian gehan, Nabeirak zentzua jarri du baloia ezkerrealean Delgadorentzat. Keinu egin du Galdakostarrak, baloia babestuz bikain Delgado. Ezkerrean Oier Lopetekin jokatu du, atzera pasea Oier Lopetek, jetek urrundu du arriskua, aldaratzearen bila orain Dani González. Delgado baloiaren bila. Estaldu Galdakostarra alboko saia izango da Raio Kantabriaren alde. Partida polita ikusten ari gara. Basauriko Artundoa futbol zelaian. Dagoeneko 20 minutu joanak zaizkigu. Momentura arte Baskonia garaile bat eta huts irabazten ari da etxeko taldea. 6. minutuan Azkonak eginiko gola tarteko. Eguraldiak momentura arte ere atxeden eman digu. Euritxu hasi zaigu goiza, partia zibezain gazter, euria eten egin da kontuz orain erasoan baitijoa. Raio Kantabria, eskatu du baloi hori, Simon Perez presioan, presioetik irten gaian, baloia joan zaio, eskuina galeko jokalariari. Sakia izango du Raio Kantabriak alde. Nacho Lorenzo jarri du baloia jokoan, jokatu du Jeterekin. Delgadoak apurtuz, atzera pasean Mirapeix kapitainarentzat. Keinu dio Uriarteri, arrisko hartu du kapitainak, orain kontrasoan Baskonia. Xabi Nabeirak darama kontraso hori, bakarrean. Bakarkako jokaldian saiatu da sextaokoa, ongi moldatu dira Raio Kantabriak defentsalanetan, alare baloia berreskuratu du beste bain ere Belezek. Atzera pasea Ibarrondorentzat, ez du esmatu kontrasoan orain, irten nahiko du Raio Kantabriak sakonean pasea Cañizorentzat. Ez dago jokos kanpokorik, ez egiten duen aurrelariak jaurtik eta zuzenean kanporen eskuetara.
Jokos kanpoko askatzen zuten Baskoniako jokalariek, ez du alakorik adierazi marrazainak. Kanpok gelditu du Kañizoren jokaldia, beste baina ere Baskonia erasoan. Uriarte baloiarekin jokaldia geratu egin du Uriarte, korpus jokatu du Delgado, Koier Lopezek atzetik jokatuko du. Behin eta berriz Patxi Salinasen aginduak entzuterik badaukagu futbol zelaian bere jokalari jokatzeko agindua eman die Patxi Salinasek eta alaxe egiten ari dira. Arrisku hartu orain kanpo kontuz jokaldia arriskutua izan bai daiteke Kañizo area barruan jaurtik eta Kañizok eta oraingo honetan aurrelariak estu parkatu banakoa esarri du Kañizo aurrelariak 22. minutuan arriskua hartu Leioakoak kanpok bere pasea ustela izan da ikitaka egin dute Rayo Cantabriako jokalariek are hartzean hortxe duzue errepikapenak Kañizo bildu du baloi hori ikitaka Dani Gonzalezekin lehen ukituan Kañizo berak estu parkatu. Ongi sartua zen Baskonia partidan kats larri bat egin du Basauriko taldea baloiarekin irteteko asmo horretan Kañizok estu parkatu 23 minutu joan zezkiguran Artunduagako futbol zelai honetatik bana gara markagailuan golegileak Baskoniatik Jona Kañizo Rayo Cantabria aldetik gol honek zer nolako eragina daukan Patxi Salinasen jokalariengan jokatzeko modua aldatzen duten berberetzuan jarraitzen duten pasea barrutik kontuz orain beste akats bat baloia ateratzeko orduan Dani Gonzalezen jaurtik eta zuzenean kanpora joan da hala ere beste akats bat baloiarekin jokatuz irteteko asmo horretan. Orain honetan Arrandek ez du asmatu pasean, berez ez da iritsi pase horretara Dani Gonzalezek beste bain ere baloia berreskuratu du eta orain ematen du kanpo ez duela inolako arriskurik hartu nahi. Patxi Salinas haserre atezainarekin alare kanpo luze jokatzea erabaki du. Buruzukitu du Uriartek baloi hori. Alare gutxi iraundio txeko taldari baloia betzak. Zetik landuta Rayo Cantabriak jokatzea nahiko du Nacho Lorenzo. Arrisku hartu orain atelaria Simon Pretekin jokatu du. Presioan ongi orain kapitaina Sabina Beira atzera jokatu du Ibarrondorekin. Balizentzat pasea. Argiz ere baloia galdu du Baskoniak toki zailan Mateo kontrasoan. Defentsalan eta Baskoniako jokalariak ez da heldu orain defentsalan horretara. Tres Palacios eta sekulako aukera izan berri du. Berriz ere Dani Gonzalezek kalte egin dio golak Patxi Salinasari. Atzera pasea Mateok Dani Gonzalez gutxi batik baina ez da heldu hortxe duzue. Errepikapena Tres Palacios ez da iritzi. Baloi hori urrutxeko orduan Dani Gonzalezek ez zuen espero eta ez du asmatu kanporen aurrean hala ere beste aukera garbi bat Miguel Gutierrezen taldearen alde. Partida berdintzea lortu du Kantabriako taldeak eta orain erasoak sortzen ari zaizkio Patxi Salinasen Baskoniari. Eskuinetik Mateo erasoa urrutik jokatu du Dani Gomezekin, atzetik landuko du jokaldia beste behin ere Miguel Gutierrezen taldeak. Germán Sabina Beira dijo orain presioan. Simon Prezek barrutik jokatu du Lorenzorekin, Gonzalorekin jokatu gaitzuen Lorenzok. Garrandek urrutu arriskoa buruz, Nabeirak jarri nahi zion zentzua jokaldori, Garrandek berak bularrez itxi du baloia betza, Ibarrondo baloia babestu nahian. Simon Perez arriskoa hartu zorain.
Eskerrean Lorenzorekin jokatu du, baloia atzera bertzile Simon Perdekin. Arrisko hartu du Lorenzo, konfiantzaz gainezka orain, Miguel Gutierrezen taldea. Kontrol saiakera Nacho Lorenzo, oso saia zen. Erroko sakea izango da Baskoniaren alde. Ez dauka presarik orain Baskoniak, gol horrekin minegin dio Patxi Sandozen taldeari. Erritmoa ditxi nahi du orain, Basauriko taldeak. Antzegin nahi zuen Gonzalo berreskatu baloia barrutik jokatu du Mateorekin. Kale egin duen Mateok, pasean Delgado ari hartzean, Gabirarekin jokatu du. Belezek baloia beza eskerrera aldatu du, Oier López erasoan atzera jokatu du Azkonarekin, eta penaltia adierazi du 27. minutuan Daniel Cristobal jaunak. Penaltia egin diote Oier Lópezi, hiruetan duzuen jokalariari. Argia izan da, kexarik ez Raio Kantabriaren jokalarien aldetik. Jartitzaile lanetan Azkona Andosillakoa. Jaurtik eta Azkonak sekulako gelditua egin dio Germanek. Sekulakoa izan da atezainaren erantzuna. Jaurtik eta Azkonak eskuin zuten horretara hortzu zuen errepikapena. Jaurtik eta sendoa izan da, ez da joan oso gurutzekoa. Alare Germanen erantzuna bikaina izan da. 28. minutuan partidan berriz ere aurretik jaurtzeko aukera nabarmena izan du Patxi Sandozen taldeak. Azkonak utxe egin du penalti jaurtiketan. Atzetik landuko du jokaldia orain Cantabria. Gete arrisku hartu, lerroak apurtu nahi zituen Euskarriak, falta egin diote Raio Cantabriako zenbakiari. Luze jokatu du Getek berak, Gonzaloren bila Gainiko hartu du alderatze hori, Aleren bila Belez. Loia babeste Gainizo bikain moldatzen da, sekulako gorpuzte dauka aurrelariak, ez da jokalaririk bizkorrena. Bere gorputza bikain baliatzen du Gainizo aurrelariak. Golaren jokaldean oso ongi ikusi dugu zeintzu diren bere gaitasunak. Baloia berreskuratu ari hartzean, tikitak egin du Mateorekin. Gerora lehen ukituan estuparkatu kanporen aurrean kontuz orain Raio Cantabriak kontrasan irten nahi baitu. Atzea jokatute pasea Gonzaloren bila eskerra Gonzalo eta Grande nor baino nor bere burua lurrera botatu Grandek, oso ongi berreskuratu du eskuinegaleko jokalariak baloi hori. Berstek baloi kaltu bat Baskoniak. Orain Raio Cantabriak ez du aprobetxatu, luze jokatu dute Azkonaren bila. Baloia jaitsi orain Ibarrondok, pasea atzea Grande entzat. Saitasun nahi orain Patxi Sandozen taldeak. San Vicente pasea eskerrean Tres Palacios entzat, eskerratik landuko du jokaldia Patxi Sandozen taldeak. Kepa Uriarte Froizkoak arrisko hartu du, Getek berreskuratu du baloi hori. Keinu egin dio Uriarteri, baloiaren bila Gainizo birak eta Getek, Gainizo ez da helduko errematera. Arrisko hartu zelain Grande. Luze jokatu eskuinegaleko jokalariak, baloia Azkonaren bila, eta Simoko nor baino nor. Baloia Raio Cantabriako jokalariak ditu dute, atzetik landuko dute jokaldia beste behin ere. Ordu erdi joan zaigu Basauriko Artundua futbol zelaian partida benetan entretenegarria izaten ari da. Baloia sakonean Mateoren bila, oso adikanpo, arriskua urrundu du atezainak. Irapeix baloiarekin entrena du Germanekin, protagonista atezaina, penaltia gelditu baitu 28. minutuan. Baloiarekin Mateo Gonzalorekin jokatu du ezkerregalean. Lorenzoren garantza dauka Gonzalo, pasea Lorenzorentzat. Erdirak eta Lorenzo, Gainizo heldu da lehen zutoin horretan. Beste aukera
argi bat Alejandro Cañizorentzat. Errematea egin du lehen Zutoinean Alejandro Cañizok, hortxe duzue. Errepikapena gailendu egin zaio kanpo atezainari. Ez zen bat ere erraza Alejandro Cañizoren errematea. Hala ere, Rayo Cantabria areatzera heltzen denean arriskua eramaten du Baskoniaren atera. Tres Palacios jokatuko baloia San Vicenterekin. Jokatu berriz ere Tres Palacios. Presioan orain aulago Rayo Cantabria arrisku hartuz beste ere kanpo atezaina. Zergatik Oier López kontrola ez da onena izan, atzera intzatugu Tres Palaciosekin. Atezainerentzat baloia kanpoko lehen eskuinetik jokatu nahi du San Vicente. Seioko atzelariak beste baloi galdu bat Baskoniak. Gonzalok barrurantz egin du, eaz egiten duen Gonzalok, bere burua lurrera bota du Grandek. Delgado tikitakan Uriarterekin, Delgado erasoan beste baina ere, bizkorra da zu Galdakostarra. Area barruan, Azkona jaurtik eta Delgado, jaurtik eta oso sendoa. Germanen erantzuna beste baina ere, bikaina izan da. Ikusi ditu orain, Delgadoren gaitasunetako batzuk, bizkorra da oso Galdakostarra, ezker bikaina dauka. Jaurtik eta sendoa egin du. Germanek ez zuen arrisku hartu nahi hortxe duzu errepikapena ari hartzea edu bezain pronto. Jaurtik eta eskerrez Galdakostarrak, Germanek baloia kornerra despiratu du. Delgado berak jarriko du kornerra jokoan. Baloia penalti puntuan txaketek urrundu du arriskua. Alderatzenen bila Grande, Jaurtik eta zuzenean Germanen eskuetara. Motentzen orain, Rayo Cantabria. Bi taldeak baloiarekin jokatuta irtetzeko nahian, arriskuak hartzen dituzte. Horrelak izaten dira normalean, arrodiko taldeen jokamoldeak. Gaur partida zein ez entretenigarria ikusten ari gara. Basauriko Artunduaga futbol zelaiak. Futbolera jokaturik aritu nahi duten talde aurrez aurre arriskuak hartzen dituzte, errespetu handiko partida ezaten ari da. Gonzalo orain, ari hartzean ezkergalan, area barruan sartu da, Grande dauka aurrean. Laguntzan Ibarrondo, Gonzalo barruan zegin du Jaurtik eta Gonzalo, mantxo, zuzenean kanporen eskuetara. Banakako jokaldetan, behin eta berriz saiatzen, eskerregaleko jokalaria. Ezkerretik jokatzen du, eskuina da, normalena izaten da, barrurantz egitea. Alaxe egiten ari da, momenturante Grande onki moldatzen ari da, defentsa honetan. Apraste egin orain Baskoniako jokalariak, baloia betza beste gire. Rayo Cantabria falta egin du Tres Palaciosek, zelai erdian. Partida pixka atenten da. Ribazek jarri du baloia jokoan beste. Simon Pérez, Sabina Biraban, oso gutxi ikusi dugu kapitaina momentura arte partidan. Askotu Tres Palaciosek, Belezek tikitaka San Vicenterekin. Baloia kanporentzat. Baskoniako jokalariek alderatzen luzea Tres Palacios Iberari heldu zaio estesmatu baloia urruntzeko. Orduan, Mateo eskuinetik erasoan, pasea sakonean. Cañizoren beste Jaurtik eta bat, sortea alde orain. Baskoniak baloi horrek Zutoina aurkitu baitu. Beste korner bat izango du alde Rayo Cantabriak. Hortxe izan duzue, errepikabera nola baloi horrek Zutoina jutuen. Nacho Lorenzo jaurtiko du kornerra. Baskonia beste bain ere 3 jokalari utziko ditu.
kontrasoaren zain, gainontzeko guztiak defentsa lanetara bideratu ditu Patxi Salinasek. Ezkerra eskurpina emanez, Nacho Lorenzo lehen zutoinan arriskoa urrundu nahi zuen. Tres Palaciosek ez du asmatu, esteko horregoat izango du alde Rayo Cantabriak. Arte Baskonia ongi moldatzen ari da estrategia jokaldiak. Defenditzeko momentuan, orain honetan nola moldatzen diren jasenduriak. Eskuin eskura gora Nacho Lorenzo, beste estrategia jokaldi bat pasea atzera, are hartzera, jaurtiketa eta sekulako gelditua egin du orain kanpo. Estrategia jokaldia bikain egin dute Rayo Cantabriako jokariek. Dani Gomezek bakarrik hartu du baloiari hartzen urtzu duzue. Birtan pentsatu dago Dani Gomezek jaurtiketa kanponen erantzuna bikaina. Eskun jaurtiketa ona Dani Gomezek erantzuna ongi kanpo. Beste gorror bat orain Rayo Cantabriaren alde, baloia orain aria txikira, arriskoa urrundu nahi da Baskoniako jokaria. Dani Gomez heldu zaio beste baina beste jaurtiketa bat, beste erantzun on bat Dani Gomezen aldetik. Onki sartu apartean orain Miguel Gutierrezen taldea. Baskonia sufritzen ari da. Holtzen jokatu orain Lorenzo. Gonzaloren jaurtiketa txarra izan da, alare erdiraketa irten zaio ezkerregaleko jokalari jeteren erremate saiakera oso komplikatua zen. Zuzenean kanpora iran zaio Euskarriari. Kanpo aria txikian jokatu nahian San Vicenteren kontrola nahiko eskasa. Alare ongi irten dira presio horretatik Baskoniako jokalariak. Ibarrondo baloia babestu nahian, ez du asmatu Gonzalo Baiolariaren bila. Defentsalanetan Pelez, arrisko horren du Granderen kontrola, luze jokatu du Grandek. Abira esentzua jarri nahi du jokalari sakonean pasea Azkonarentzat. Falta adirazi diote Simon Perezi. Partidako lehen txarteloria ikusi du Rayo Cantabriako jokalariak. Gaisa zeukaten orain Baskoniako jokalariek. Falta hori berriz ere atera beharko dute. Simon Perez baloia urrundu nahian. Rutik Uriartekin jokatu du Grandek. Pelez jokatu du orain Delgadorekin tikitaka bikaina orain Uriarterentzat. Jokoz kanpoko askatzen zuten Rayo Cantabriaren mutilek. Ez dute asmatu orain Baskoniako jokalariak beste bine Germanen aurrean partida ona jokatzen ari da. Atezaina eskuinetik oneson orain Ibarrondo. Atzen utzi du González, erdirak eta Ibarrondok ez dauka taldetik bertan Mateo kurrundu arriskoak, Añiz okularrez babestu du baloiari aurrean Tres Palacios dauka. Egin nahi izan dio Tres Palaciosi. Ongi moldatu da atxelaria. Erasoa mestera ere Rayo Cantabria jente baloia norabidea ezkerrean aldatu betzuen, ez du ongi neurtu orain Grandek aria barruan sartu da Gonzalo. Oso adik San Vicente arriskoa urruntzeko saiakeran. Ez du ongi neurtu eskuinegaleko jokalariak buruz baloia urruntzerik ez du izan. Oso adik San Vicente Iruñarra baloia urruntzeko asmorretan. Nacho Lorenzo jarriko du baloia jokoan alboko sakean. Luze jokatu du Lorenzo Cañezoren bila. San Vicente berak urrundu du arriskoa inolako arazorik gabe. Azkona baloia bildu nahian. Luze jokatu du Simon Perezek. Artelaria, partiako txartelori bakarra ikusi duen jokalaria. Baloia Belezentzak barrutik Xabi Nabeira. Baloia buruz dukitu nahian Azkona ez da iritsi. Arrisko hartu zuen Dani Rodríguez.
puskatzen Eskuinagaleko jokalaria, ongirten dira presioetik Rayo Kantabriakoak. Eskua horren dugu Oier Lopezek, baloia zuzenean Germanen eskuetara. Germanen luze jokatu darain Eskuinagalera, Mateoren bila, bularras kontrola Mateok, haren marrasoinak banderatxoa igoa zuen, baloi hori alboko marratik galdu eginda, alboko sak izango du Baskoniak. Hortik jokatu du Uriarteren bila, extrerdean, Randerekin jokatu du, Ibarrondo, alboko marratik oso gertu erdiraketa, Azkona baloia babestu nahian, Dani Rodríguez urrun dugu arriskoa, Gonzalo Peña baloiaren bila, ez da heldu Eskuinagaleko jokalaria, beste alboko sake bat izango du Baskoniak. San Vicente, Tres Palaciosekin jokatu, Solupekoak keinu egin dio Kainizori. Ze jokatu du orain Oier Lopezek, beste alboko sake bat orain izango du alde Baskoniak. Arrisko hartu zorain Delgado eta Oier Lopez. Arroak buskatu nahian eskargarako jokalaria. Pase Azkonarentzat, denokituan Nabeirarekin jokatu du. Jokoz kanpoko posiziotik zetorren Andosillakoa. Alase adierazi du Marrastainak. Ongi jokatu dute orain honetan Baskoniako jokalariek. Denokituan Azkonak Nabeira aurkitu du. Alare Andosillakoa jokoz kanpoko posiziotik zetorren. Eskontu zelain, Rayo Cantabria, Simon Perezek luze jokatu du Alejandro Cañizeren bila, ez da heldu kanpo oso adi, arrisko hartuz beste ere, Patxi taldea. San Vicente kanporekin jokatu du Gonzalo presioan, orain Patxi taldea, luze jokatu du Tres Palaciosek, Azkona Baiolaren bila, Mirapeixek urrundu arriskoa alare. Baloi horrek ematen zuen, Nabeirak bilduko zuela, Haren Mirapeix aurreratu zaio kapitainari. Hortik jokatzen Dani Gómez. Nacho Lorenzo luze jokatu du Kainizeren bila. Randek hartu aurrera jokatu du kanporekin. Ez egiten duen azezainak, barrutik jokatu du San Vicenterekin. Iruñarrak lasaitasun osoz, barrutik jokatu du Belezekin. Baloia galdu du beste ere Belezek. Gómez ari hartzean, tematik eta saiakera Gómezek, baloia ukitu du Randek. Horrek ez dauka jaberik, Randek bildu du azkenean, atezanarekin jokatu du, arrisko hartu zuen Oier Lopez. Kontrola ongi orain zelaierdian Xabi Nabeirak, baloia Eskuinaldera Ibarrondorentzat. Erasoan Eskuinagaitik orain Baskonia. Real Lorenzo oka, abiadura baliatu nahi du Ibarrondo, bere lurrera bota du Nacho Lorenzo, Ibarrondo jarraitzen du baloiarekin, Uriarte orain are hartzean, ja hortik eta Uriartek eta zer nolako gola egin duen Fruitsekoak atsedenaldira heltzeko segundu eskaz geratzen zirenean lehen zatiko azken jokaldia zen. Uriartek sekulako gola egin duenean hortxe duzue errepikapena, are hartzean jaurtik eta Fruitsekoak ezinezkoa izan zaio German atezainari atsedenaldira. Heldu gara jauna gogoratu Baskonia 2-1 gaientzen ari den jokalariak aldageletara goaz, gu ere deskantzura, minutu gutxi barru bueltan gara.
Bueltan gara berriz ere Jaun Andreok, gogoratu dezagun Baskonia 2-1 gaientzen ari dela Rayo Cantabriaren aurrean golegileak 6. minutuan Azkona, 22. banakoa jarri du Kañizok, 45. sekulako gola egin du Kepa Uriartek. Gola ikaragarria izan da atsedenaldira heltzeko segundo gutxi falta zirenean 2-1 egin du erdilariak. Gogoratu dezagun baita ere 28. minutuan Azkonak penalti bat huts egin duela. Partida oso polita ikusten ari gara Artunduagako futbol zelaian, dagoeneko 22 protagonistak berdegunean jarrita dauzkagu, ematen du aldaketarik ez daukagula. Guzti hori ziur dakigunean, hamaikakoak gogoratuko dizkizuegu. Orain honetan Baskonari egokituko zaio bigarren zati hau nola joaten zaigun. Lehenengo zatia izan dugun bezala zinez bizia izan da. Baskonia hasi da agindu nahian, gerora akatsa egin du kanpok baloia jokaturik irteteko asmoan, konfiantza galdu dute pixkat Patxi Salinasen mutilek. Rayo Cantabriak gorantz egin du. Gerora partida asko berdindu da. Cantabriarek aukera argiak izan dituzte. Atsedenaldira heltzeko segundo gutxi faltatzenean Uriartek egin du 2-1. Bien bitartean bigarren zati hau hasi zaigu. Baloia jokoan da Basauriko Artunduaga futbol zelaian. Nacho Lorenzo kurrundu du arriskua, alboko sake izango da etxeko taldearen alde. Ematen du Rayo Cantabriak aldaketa bat egin duela, zeraitik irten da Dani González, kanpo sartu da berdegunean. Eskuinetik jokatu nahi du Grandek, tikitakan orain Ibarrondo eta Kepa Uriarte, falta orain Baskoniaren alde. Falta eskuinaganetik oso gertu. Baloia arean sartzeko baliatuko dute aukera hau Patxi Salinasen mutilek. Izan dugu 6. lagunartekoa daukala Patxi Salinasek Baskoniak. Momentu arte garaipen bakarra eskuratu dute, bi berdinketa eta beste pare bat porrot. Rayo Cantabriak ere 5 lagunarteko jokatu, azkenekoan 2-1 irazion Bimen hori. Erdiraketa orain Kepa Uriartek, erremataren bila Belez. Atzelariari gailendu zaio Euskarria, gutxigatik baina bere burukada lanka gainetik joan da. Ematen du atean ere beste aldaketa bat egin duela Rayo. Korantxe esan dizuegu, bitartean Belezen erremate zaiakera ikusi zuen. Germán atezainak ere partida utzitu, bere tokian Iban berdegunera. Germán protagonista izan da partida, sekulako geldituak egin ditu, penalti bat ere tarteko. Orain bere tokia Ibanek hartuko du. Hortxoietan kapitaina Xabi Nabeira, Sestadokoa. Eskerregaretik Nacho Lorenzo jarri du baloia jokoan, Ibarrondo berreskuratu nahi zuen, Kañizok bildu du alderatze hori, Nacho Lorenzorekin jokatu du, Zete baloiarekin, jokaren ekimena eskuinaldera Dani Rodríguez entzat. Orain Mateorekin jokatu nahian, Dani Rodríguez, Gomerekin, kanporekin jokatu du, Baskoniak berbalioan. Eskerregalean orain Oier López. Ekin jokatu nahian Andosiakoak, jokoen ekimena eskuinera aldatu, bertan dago Ibarrondo. Area barruan sartu da eskuinagaleko jokalaria, erdiraketa zaiakera, Nabeiraren errematea. Rayo Cantabriaren jokalari batek gorputzean du erremate saiakera horrek, atzetik lanbozko du jokaldia Belezek. Keinu egin dio kanpori, erdiraketa
Grandek, arriskua urrundu du Jetek, Kainizo. Baloia babesten aurrelaria. Falta egin dio San Vicentek. Zeinen ongi baliatzen duen bere gorputza Alejandro Kainizok. Ez da jokalaririk abitena, ez da jokalaririk eskorrena, gorpuzkera ikaragarria dauka eta oso ongi baliatzen du. Mateok barruan egin du, ongi orain Oier Lopez defentsa lanetan ere kanpok jarraitzen du baloiarekin, erdirak eta kanpok. San Vicentek ez du asmatu baloia urruntzeko ahalegin horretan, ere Baskoniak jarraituko du baloia betzarekin, falta taktikoa egin orain Jetek, Xabi Nabeirari. Baloia Basaurikoek muituko dute. Hortzik zue errepikapena. Baloiarekin jokaturik irten aitzuen Xabi Nabeirak. Falta egin dio Jetek. Baloiaren eskerraldean Delgadok jaitsi du baloia. Alaren Marrasainak adierazi du baloi hori irtena zela. Hortzik zue Galdakostarra partida ona egiten ari da, aukera bat izan du. Lehen zatian Jarmanek gelditu egin du aukera hori. Ongi golat jokatzen ari da Delgado. Madrilik fitzatu du Atletikek aurtengo denboratian. Aurten Baskonian arituko da. Madrilen bila Mateo, Oier Lopez presioan. Arriskua urrundu du eskarregaleko jokalariak, eskuinetik albokosak izango du Dani Rodríguezek beste ere. Kanporekin jokatu du, alare abilenak Kepa Uriarte esan da baloia berreskuratzeko orduan. Arriskua urrundu nahi zuen Fruizekoak. Ateko sakia izango da etxeko taldearen alde. Bigarren satia hau zaigu lehena bezain bizi hasi, saia zen, hala ere lehen satian oso ongi sartu baita partidan Baskonia eta 6. minutuan emaitza bikaina izan du. Ezkerretik hasitako jokaldi batek Azkonak bat eta hutsekoa egin baitu. Luze jokatu du kanpok, Jetek bildu du baloi hori zelai erdian. Rayo Cantabriaren aldeko albuko sakia izango da beste ere eskuinaldetik. Dani Rodríguezek kanporekin jokatu du atzeralain eskuinegaldeko atzelariak. Iban zelairatu berriak darama baloi orain. Simon Perez osaitu atzelariak. Bularrezi itxi du baloi hori Grandek. Ibarrondorekin jokatu du, baloia berreskuratu zelai erdian Kantabriako taldean. Jetek jokaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi du. Ea Mateok baloi horretara heltzerik duen, ez da edu eskuinegaleko jokalaria. Oso bizkorra da irudietan duzuen Mateo, alare ezin izan du baloi hori bildu. Berredengurea guztia dago, baloiak belarra ukitu bezain pronto ziztu biztian irtetena. Eta oso saiak egiten da jarri zaizkie kontrolak jokalariei. Buruz ukitu Belezek baloia Xabi Nabeirak, sentzua jarri orain jokaldi horri, baloia eskuinaldera Ibarrondorentzat. Aktzela pasea Tres Palaziorentzat, Soltekoak eskerregalean Oier Lopez aurkitu du, keinu egin dio Mateo hori Oier Lopezek, barruen egin du eskerregaleko jokalariak, lehen ukituan Belez eta Xabi Nabeira. Eskuinetik erasoan orain Baskonia atzen utzi nahi zuen Nacho Lorenzo. Ibarrondok oso ongi moldatu da orain eskerregaleko jokalaria defentsa lanetan. Barrutik pasea kapitainentzat, Mirapixentzat. Eskuinegalean Mateo aurkitu du, defentsa lanetan Delgado. Jokaldia eten egin du Rayo Cantabriak, arrisko hartu zuen Dani Rodríguez. Lerroak puskatzen eskuinegaleko atzelaria, atzetik eta San Vicentek ez dozmatu baloia urruntzerako orduan. Gaur eskuinetik erasoan, erdirak eta eskerregaletik Gonzalo orain are hartzean. Atzera pasea Jeterentzat, jaurtik eta zuzenean kanpora. Guztia aldez dukan Jetek Euskarriak. Alare baloia
jaurtitze gordoan hortxo zue. Errepikapena guzti aldez daukan. Jaurtik eta ustela izan da. Irape isongi orain. Luze jokatu dute Kañezeren bila atezaina kanpo. Txartu irten da. Alare Trespalacesek jokaldi hori oso ongi ikusi du. Arriskua urrundu du sodupekoak ibitan zenukaten Trespalacesek. Gaizki irten da kanpo horretara gante guztia baitzokan Alejandro Kañezok baloia loratu egin du. Aurrelariak mantxo hala ere Trespalacesek ikusi azion asmoa. Arriskua urrundu du sodupekoak. Guzti jokatu orain Belezek. Azkona baloiaren bila. Atzera jokatu orain Simon Perezek Ibanekin. Atesainak luze jokatu orain kanporen bila. Gularrez eitxidu Alejandro Kañezo baloiari. Gomezek baloia azterra Gonzalorentzat. Gonzalo Peñak barruan egin du best. Etrekin jokatu du eskerra galetik Nacho Lorenzo. Gonzalo Peña. Gómez. Eskuinetik Dani Rodríguez. Atzetik presioan ongi orain Fruistekoak Kepa Uriarte. Delgado. Aurkariak atzen utziz falta egin diote Delgadori zela erdian. Partidako bigarren txarteloria ikusiko du orain honetan Dani Rodríguezek. Erdiko atzelariak eta eskuinegaleko atzelariak txartelori bana ikusi dute. Irudietan duzuen gizon hori gelditzea ezinezkoa izan baitzaie. Lerroak puskatzen ari zen Galdakostarra. Atzetik oratu egin du Dani Rodríguezek. Txartela benetan argia izan da. Esan bezala txartel hori bi atera ditu Daniel Cristobal jaunak. Biak alabiak Rayo Cantabriako jokarientzat. Atzelari bik ikusi dute txartela Simon Perezek eta Dani Rodríguezek. Arrisko hartu zain Trespalacios. Racinen aldeko albokosak izango da. Uneko 10 minutu joan zaizkigu bigarren zati honetan. Momentura arte aldaketarik ez marka joan 2-1 gaientzen ari da Baskonia Rayo Cantabriaren aurrean. Azkonak bildu baloi hori zelai erdian, baloia loratu nahi zuen Ibarron hori pasea emateko. Baloia berreskuratu du orain Rayo Cantabriak urrutitik saiatu da orain Nacho Lorenzo. Kanpo aurre ikusi du. Oso urrutitik egin du alegina. Aldaketak egongo direnean Basauriko Artunduaga futbol zelaian. Belezek utziko du berdegunea. Ea nor sartzen den bere tokian. Goti eta Unai Nabeira berdegunera. Taldea berregituratu egin du Patxi Zelasek. Luze baloia Oyer Lopezen bila. Ez du kontrolean asmatu Oyer Lopezek. Atzetik landuko du jokaldi orain Rayo Cantabriak. Gotik Ibarrondoren tokia hartu du Nabeirak Belezena. Alejandro Kañezo baloia babestu nahian Trespalaciosek falta argia egin dio. Alaxe adierazi du Daniel Cristobal jaunak. Jetek baloia eskerregalera. Ez da ongi heldu Alejandro Peña. Eskuinagatik albukosak izango du Grandek. Gutxina metroak irabazten eskuinagaleko jokalaria. Ez da heldu Azkona hori buruz ukitzeko. Mantxo heldu zaio baloia hori Ibani. Atxetik Minapeixek Ibanekin jokatu du. Arrisko hartu zurain Rayo Cantabria.
Barrutik jenterekin jokatu du Ibanek, honek zentzua herri jokaldeatik Mirapixekin jokatu du. Barrutik beste ere jete. Gomez. Dani Gomezek pasea eskerra dela Gonzalo Peñaren bila, ezkerretik Nacho Lorenzoren laguntza dauka. Defentsarenetan Grande. Nacho Lorenzoren erdirak eta saiak zuzenean kanpora joan da. Teko saia izan du Baskonia kortu zen duten iruetan. Nacho Lorenzo oso jokalari erasokorra, esker bikaina daukana, Ligako jokaldi guztiek bere izena daukate momentura arte. Kanpo gestu nahi, arriskurik hartu nahi, taldekideak ditu, luze jokatuko du atezainak. Oier López eta Mateo nor baino nor, alboko sak izango du orain Baskoniak alde. Ez du argi ikusten honekin jokatu, Delgadoren laguntza izan du Oier Lópezek. San Vicentek eskuinetik hasiko du jokalde orain, gotzik bildu du baloi hori. Atzerela San Vicenterekin. Tres Palacios, solpekoak gainera presioa aztokan. Oier Lopezekin jokatu, risko hartu zai. Oier López atzetik etorritan Mateo egidu Bilbotarrari. Aldaketa egingo duenean orain Rayo Cantabriak Simonek utziko du berdegunea. Tokian Jorrin zelairatuko da. Simon Peretzen txartelorea ikusia zuen jokalarietako bat. Miguel Gutierrezek ez du arriskurik hartu nahi izan. Jorrin berdegunera. Grande aurretik jokatu du Navirarekin. Alare Mirapeix oso adizegoen. Jenterekin jokatu du, kontuzurain arazoekin baita Rayo Cantabria. Loia Mantxo, heldu zaio Ibani. Jokatu du eskerregalera, Gotiren kontrola bularrez lapraste egin du eskuinegaleko jokalariak. Alare baloiarekin jarraitu du Gotik, baloia loratu egin du Kepa Uriarteren bila. Oso adizegoen beste gainere Iban. Ematen du orain bi taldeek ez dutela arriskurik hartu nahi. Baloia jokaturik irtetzeko ahaleginean, luze jokatu du Ibanek. Kanpo baloia bildu du zelai erdian. Arazoekin kanpo baloia berreskuratu du Baskoniak. Presioa handi orain Kepa Uriarteren partetik. Lurrean inartuta beste ere Xabi Naveira. Kapitainak kolpe hartu du esker txorkategian. Lehen zatian burumako ikusten dugu Sestadokoa. Medikoa esker txorkatia ikuskatzen. Alare aurpegia ez da baterena ez dago batere konbentzituta Xabi Naveira. Partidan jarraitzerik duen kapitainak ematen du ezingo duela partidan jarraitu. Patxi Salinasek beste jokalari bat deitu baitu. Bien bitartean ematen du Baskonia beste aldaketa egingo duela. Hor txiruitan zuen Xabi Naveira kapitaina buru marku. Aukira bere tokian Asategi sartu da eta atean ere aldaketa egin du Patxi Salinasek. Unai Perez berdegunera kanpo aukira. Dagoeneko baloia jokoan da Artunduagan. Ezkerretik arituko da Ansategi. Barrutik jokatuko du Delgadok. Jarriko du baloia eskuinegal horretatik, Delgadorekin jokatu du Gotik nahian irtena egoera horretatik. Naveirak sentsua jarri di orain jokaldiari, beste Naveirak, Unai Naveirak. Asategi irten berria orain baloiakin, ikain gelditu da.
Atzetik jokatu du Nabeirarekin, Delgado baloiarekin. Zer egiten duen Galdakostarrak zelai erdian, atzera jokatu du Tres Palaciosekin. Tikitakan orain Baskoniako jokalariak. Ongi orain Asategi, kontrola Juse joan zaio. Baloia betzak alare Baskoniaren aldekoa izaten jarraituko du. Nabeira baloiaren bila. Atzetik jokaldea lantzen Tres Palacios, Oyer López. Asategi laguntza zeukan, alare atzera jokatzea erabaki du San Vicente, Tres Palacios. Presioan orain Aul, Rayo Cantabria. Alasekin Oyer López, alare ematen zuen erantzunera emango ziola jokaldi horri. Rayoren orkan aldeko alboko saka izan denean, kontu zain kanpota Kañizo tikitaka. Keinu egin du Kañizok, falta argia egin dio Grandek. Ematen zuen Alejandro Kañizok jaurtitzeko asmoa batzeukala, keinu egin du. Gogor joan da jokaldi horretara Grande, falta argia egin dio aurrelariari hortxe duzue. Errepikapena bular zitsu du lehendik eta Kañizok balorekin egin du. Falta oso argia izan da, arriskutsua izan daiteke falta hori Baskoniaren interesetarako. Unai Perezek zenbat jokalariko esia jartzen duen, hortxe iruditan Baskoniaren esia, lau jokalari bertan, jartitzaile lanetan Gonzalo Peña eta Nacho Lorenzo. Eskerra bata, eskuina bestea, Nacho Lorenzoren jaurtik eta zuzen zuzenean lanka gainetik. Unai Perezek ez du batere arriskurik izan, bien bitartean aldaketak orain Racingen amaikakoan hortxe zen duten Nacho Lorenzoren jaurtik eta hortxe orain aldaketak Kañizok, Mateok eta Gonzalo Peñak utziko dute berdegunea. Euren tokian Matias, Moreno eta Jesus. Arrisko hartu zelain Grande. Adorekin jokatu du hor Posonek Gotirekin. Alare ongi moldatu dira Rayo Cantabriako jokalariak defentsa lanetan. Nacho Lorenzo jarriko du baloia jokoan, bigarren zati hau askozaz ere motelagoa izaten ari da. Ezkoan debiztikoa bezain entreten igarria izaten ari. Lusa jokatu du Grandek, baloia babestu nahian Azkona, aurrean Mirapix dauka, baloia berreskuratu du Jetek. Jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu nahi zuen Euskarriak, zuzen zuzenean bere pase alegina kanpora joan da. Oyer López ikantzera jokatu du Tres Palaciosekin. San Vicente bakarrik aurkitu du, Gomez presioan, barrutik jokatu du Delgadorekin, ongi bueltardian Delgado, baloia loratu du Kepa Uriarteren bila. Jorrin aditzegoen, baloia luzerain Rayo Cantabriak, abantaia guztia San Vicenterentzat. Arrisko hartu zorain atezaina. Tres Palacioek eskerrean bakarri dauka Oyer López berarekin jokatu du presioan orain Rayo Cantabria, ongi irten dira Baskoniako jokalariak presio horretatik. Oyer López jarraitzen du baloiarekin, sakonean jokatu du Gotirekin, kontrola gaizkerain Gotik. Jesusek baloia aurreratu nahi zuen. Kepa Uriartek zentzua eta lasaitasuna jarriko dio jokaldi horri. Kepa Uriarte baloiarekin, Festekoak atzera jokatu du Iruñekoarekin, San Vicenterekin. Zergatik Oyer López. Asategi, barruantz egin du eskerreko jokalariak, baloia babestu zongi orain Azkona. Ongi orain Jorrin beste behin ere defentsa lanetan, Baskoniaren aldeko alboko sake izango denean. Hortitu dira Jorrin, egarren zatian sartu da berdegunera. Arte partida serioa jokatzen ari da. Unai Perez baloiarekin,
San Bizenterekin jokatu du, Iruñekoak. Espalazioz aurkitu du, atzetik landuko du jokaldia Baskoniak. Kepa Uriarte, azkena da Oier Lopez. Asategik sakonean nahitzuen, Kepa Uriarterekin jokatzera beki du Oier Lopezek. Eskuinetik orain erason Baskonia. Grandek atzera jokatu du Delgadorekin. Raio Kantabriako jokalari guztiak euren zelaian sartu da defentsa lanetan. Baskoniak zelaia handitu nahi du. Alare momentu arte ez dira zerrikiturik aurkitzeko gai. Asategi horrein Jesus daukak, atzean utzi du Jesus, oso ongi orain. Asategi erasoan Kepa Uriarterekin jokatu du berriz ere, Asategi erdirak eta lehen zuteina Jorrinek horrendu du arriskoa bularri itxu du baloia. Jesusek jetek luze jokatu du. Nor baino nor, Tres Palacios eta Moreno. Baloia, kanpora bidali du. Sodupekoak. Aldaketa egongo denean Baskonian. Alboko atzelari bi zelaratuko ditu. Patxi Salinasek, De Jesus eta Gomeza aurkira eta Oier Lopez. Baloia ongi badestu zerain Kepa Uriarte. Falta argia egin dio kanpok. Fruiztekoari, golegileari sekulako gola egin du. Lehen zatia bukatzekotan zela. Tres Palacios eskerran Gomeza doka. Orten berriak Asategirekin jokatu du. Erasola da Gomeza, Asategik barrotik jokatu netzuen. Ongi kokatua zegoen Dani Rodríguez. Gomeza giarriko du baloia jokoan, barrutik jokatu Nabeirarekin. Gomeza, barrutik baloia Dani Gomezek berreskuatu horpoz jokatu nahi zuen. Baloia Gomeza jo du. Alboko sake izan du Rafinek alde. Estaka taldekidik Dani Rodríguezek Morenoekin jokatu du, kanpo baloiaren bila, gain hartu dio Gomezak. Beste alboko sakeat izango du Raio Kantabriak. Dani Rodríguez beste ere atratzea, Dani Gomezekin jokatu du. Dani Rodríguez ongi irten dira presio jokalditik, alare baloia berreskotu du Baskonia, kontrasoaren orain Azkona. Baloia babestu zelain Andosiekoa, falta egin diote aurrelariari. Zelain dugu jokaldia Baskoniak. Motzean ala luze jokatzerik daukaten, motzean jokatu Nabirak Delgadorekin, atzetik landuko du jokaldia San Bizentek. Aurkitik argia da Patxi Salinasen agindua, jokatzeko eskatzen ari zaien jokalariei. Gomeza gorreskuetu du baloia, Kepa Uriarte, atzetik San Bizente. De Jesus dauka eskuine galean, Gotirekin jokatzea, erabaki du De Jesusen laguntza dauka Gotik, sakonean pasea De Jesusentzat. Bizkorra oso eskuine galeko jokalaria, erdirak eta saiakera Ibanek urrundu du arriskua. Aldaratzaren bila orain Jesus ez du asmatu baloia urruntzeko orduan. Baloiak Baskoniaren aldeko izaten jarraituko du. Azken 20 minutotan sartuak garenean markagailuan momentu arte aldaketarik ez, 2-1 gaientzen ari da etxeko taldea Raio Kantabriaren aurrean. Azken minutotan erabat jaunda jabe izaten ari da Patxi Salinasen taldea. Tantzaiak esena zuen aurtengo helburua urte guztietan bezala jokalariak ezitzea zela. Alare, esiotara musun egiten taulan alik eta goren geratzeari. Eta agindua oso argia zela, jokatu nahi zuela, protagonista izan nahi zutela gaurko partia honetan argi ikusten ari da horixe. Raio Kantabriak aldaketa egingo duenean Javi zela eratuko da. Jakin beharko dugula da, ea nor usten duen berdegunera.
Dani Gomez izango da berdegunean utziko duen jokalaria. Hortxe duzue iruditan 10 zenbakia, ez dugu partian askorik ikusi gaurko goiz honetan. Javi zelairatu berri da, 17 minutu izango ditu 18 zenbakiak. De Jesus jarriko du baloia jokoan. Kepa Uriarteren laguntza zeukan, Delgadorekin jokatzea erabaki du Galdakostarrak jokoaren ekimena erabat aldatu nahi zuen. Dani Rodriguezek bilduko baloiari, beste ere baloia berreskuratu du Delgadok. San Vicente de Jesus. Azkonen atzelaiak baloiarekin Gomeza. Presioan gain Rayo Cantabria, Asategik barruan egin nahi zuen. Rayo Cantabriako 3 jokalari zuzkan. Alboan eskerregaleko jokalariak baloia berreskuratu du Miguel Gutierrezen taldeak. Lasaitasuna jarri dio jokalari kapitainak. Nacho Lorenzo altzera jokatu du Mirapixekin. Delgado presioan orain. Ez du bat ere ikusi Rayo Cantabriako jokalariak Mirapixekin jokatzea erabaki du. Ibanek luze jokatu orain, eskerregalera de Jesusek aurre hartu dio kanpori. Baloia zuzenean kanpora joan zaio. Alboko sake izango du Miguel Gutierrezen taldeak. Baloia kanpora bialitu beste ere San Vicente Iruñakoak. Etenaldi ugari partidako bigarren zati honetan. Talde biek alabiek ez dute erritmorik aurkitzen. Kepa Uriarteko kirekin jokatu du. Baloia berreskuratu duenen Miguel Gutierrezen taldeak jetekatzera jokatu du Jorrinekin. Eskuinalean Dani Rodriguez. Ez jokatu Dani Rodriguezek. Ez tosmatu. Arrisko arrontzeko orduan Trespalazosek agare baloia betzak. Baskoia joko ezaten jarraituko du, nahi Perezek luzo jokatu du. Esainaren pase alegina zuzenean kanpora joan da. Esan dugu jarraikortasuna faltatzen ari zaiola bigarren zati honi. Talde biek alabiek ez dute erritmorik aurkitzen. Ez dira jokaldeak lantzeko gai, etenaldi asko, alboko sake asko. Hortxe duzue beste etenaldi bat, Alboiarrek epaiaren korputzean jogu. Baloia betzak, Baskoniaren aldekoa izaten jarraia ere. San Vicentek landuko du baloi hori. Horretik Unaina bere dauka, azera egiten duen Iruñakoak. Baloia aurreratu Kepa Uriarteren bila, eskerraretik Asategi. Horrean Dani Rodriguez dauka, area barruan sartu da Asategi erdirak eta bigarren zutoinan goti gutxi batik, baina ez da heldu. Baloia alboko marratik galdu egingo da. Baskoniaren beste erasoaldi saiakera batean iruditan duzuen gizon hori gutxigatik, baina ez da heldu. Erremate saiakerara eskerretik jokaldia ona egin du Asategik. Biak alabiak bigarren zati honetan irtendako jokalariak gogotsu sartu dira berdegunean. Ez dute sortorik horrena izan, Asategi jarraituko du orain jaurtik eta urrutitik. Ibanen erantzuna ona, alare ez da ongi ulertu bere atzelarekin baloia berreskatu du gotik. Are hartzean falta adierazi diote orain Delgadori. Rayo Cantabriaren aldeko falta adierazi du Cristobal López jaunak. Hortxe duzue errepikapena Asategiren jaurtik eta Ibanen erantzuna ezin hobea. Moreno baloiaren bila. Arriskoa arruno du Baskoniako defentsak. Nacho Lorenzo jarriko du baloia jokoan. Intentsitatea eskatu Baskoniako defentsa. De Jesus dugu arriskoa buruz, Kepa Uriartek bildu du baloiari kontra sonaituen fruizekoak, ala GT bikain beste ere
defentsa lanetan partida sine serioa jokatzen ari da Rayo Cantabriako euskarria. Oso adi defentsa lanetan bere taldea antolatzeko nahian ere kontuz orain arrisku hartu baitu Unai Peredek sorte aldeko izan du atesainak, ez du kontraren asmatu, bueltardi horretan baloiak zutoina aurkitu du. Kontrola orain eskuin aldean Matiasek egin du erdiraketa zuzenean Perezen eskuetara. Delgado, baloia eskuin egalea zabaldu De Jesus erasoan, eskuin egalean Goti dauka. Erarekin jokatu De Jesusek, zer egiten duen Gotik, barrutik jokatu du Kepa Uriarterekin. Delgado, atzetik landuko du jokaldia Baskoniak beste behin ere. Tres Palacios, Gomeza. Barrutik Unai Nabeira. Delgado Galdakostarra beste ere Unai Nabeira. Oso ongi kokaturik Rayo Cantabriako jokalariak ez dute zirrikuturik ikusten, kontrason orain Jesus. Javirekin jokatu nahi zuen oso adi San Vicente. Pasea asate irentzat eskerregalean, oso adi orain Dani Rodríguez, arriskua urrundu du atzelariak, Matias. Baloian biak kanpo parkatu janan dut, Tres Palacesek. Baloia sortzen zuzenean kanpo, ez du arriskurik aurki nahi izan Soguteko atxelariak. Dani Rodríguezek jarriko du baloia jokoan eskuin egaletik orain. Baloiari pasatzen utzi dio Matiasek, Kepa Uriarte oso adi beste behin ere. Falta egin diote Fuiztek hori. Atzetik etorrita Dani Rodríguezek egin dio falta. Irudietan duzuen gizon horri Kepa Uriarteri. Lehen zatian hasi den jokalari bakanetakoa Kepa Uriarte. Berdegunean jarraitzen dute partida segatik. Tres Palacesek, San Vicente, Kepa Uriarte eta Delgado. Gainotzeko guztiak agatu ditu Patxi Salinasek. Kontrolean ez du asmatu orain Gomezak, baloia kanpora joan zaio. Dani Rodríguezek jarriko du baloia jokoan beste ere. Zelai erdian Javi baloia babestu nahian, presioan orain Baskoniako jokalariak. Asategi berrezkoratu nahi zuen, Cristobal López Llanuek falta adierazi dio eskerrekaldeko jokalariari. Luze jokatu du Jorrinek eskerre galera. Jesusen kontrola bikaina izan da. Jesusen eta De Jesus nor baino hor gehiago, De Jesusek gaina hartu dio Jesusi. Delgado giratu dut Baskoniaren eraso saiakera. Baloia bikain babestu du Delgado. Baloia betzarekin jarraitu nahi zuen Baskoniak. Falta egin diote Delgadori, bien bitartean aldaketak egingo ditu Patxi Salinasek. Berdegunetik irtengo dira Azkona, Kepa Uriarte eta ean orden beste jokalari aldatua. Hortxe dituzu asko Azkona eta Kepa Uriarte berdegunetik irteten. Euren tokian Juste eta Diliberto berdegunea utzi duen beste jokalaria Delgado izan da. Gomezak baloia aurreratu nahi zuen, ez du asmatu, atzetik landuko du jokaldiarain Baskoniak. Atzetik jokatzen jarraituko du Tres Palaciosek. Eskerrean Gomeza. Rayo Cantabria oso ongi kokatua berdegunean. Jesus baloia berreskuratu nahian, Gotik berreskuratu baloi hori, Jesus iniko falta adierazi du Cristobal López epaile jaunak.
Nacho Lorenzok Jeterekin jokatu du. Jogaren ekimena eskuinaldera aldatu du. Matiasen kontrola ona, horrean Gomeza dauka. Atzera jokatu Dani Rodríguezekin erdiraketa Di Libertoren gorputzean jo du. Joko saka izango du Dani Rodríguezen beste baina ere. Ulas jetxi du baloi hori Rayo Cantabriako jokalariak. Kanpok Matiasek kanporekin jokatu du beste bainek. Matias beste baino baloiarekin. Javi atzera jokatu Jeterekin. Eskerregalean Nacho Lorenzo barrurantz egin du. Eskargaleko jokalariak baloia Dani Rodríguezen bila, ez da heldu eskuinegaleko jokalaria. Baskoniaren aldeko beste alboko sake bat. Gomezak jarriko du baloia jokoan, Di Libertore bila baloi hori, Jetek buruz bildu du baloia, Matias esentzua jarriko jokalari atzera jokatu du Mirapeixekin. Baloia Ibanen oinetara. Jokatu du Jeterekin. Nege eskuinagarean jorrin aurkitu du. Baloia barrurantz. Kanporen bila Dani Rodríguez, aurrean Gomeza dauka. Dani Rodríguez eta Gomeza nor baino nor. Baloia babestunean Gomeza, ongi moldatu da jokaldi horretan. Pasea Justeren bila. Baloia aldekin aurrariak. Rayo Cantabriak idatuko du beste eraso saiakera bat. Matiasek sakonean kanporen bila. Arriskua urrundu du Adrián Pérezek. Laurogeita hamargarrenera heltzeko 5 minutu falta zaizkigunean. Aldaketarik ez markagailuan. Baskonian 2 bat gaientzen ari da Rayo Cantabriaren aurrean. Jokatu du Dani Rodríguezek buruz Moreno. Eskua buruz urrundu du Nabeirak. Jeteren pasa saiakera ustela izan da. Honako honetan beste alboko sake bat izango du Baskoniak. Gomeza jarriko du baloia jokoan, ez dauka argi norekin jokatu. Baloia Asategiren bila, ongi kontrola eskargaleko jokalariak. Dani Rodríguez atzen utzi du, bikain Asategi atzetik etorrita baloia aurkitu du Dani Rodríguezek, ez zegoen faltarik bertan. Cristóbal Lopetiana jokalditik oso gertu zegoen. Baloi luzea orain Jesusen bila, oso adi Unai Perez atezaina. Ez du dudarik egin atezainak aria atzean usteko ekimenean. Oso adi egon da orain Unai Perez atezaina. Eskarretik Nacho Lorenzo jarriko du baloia jokoan. Rayo Cantabriako jokalari guztiak arabarroan. Luze jokatu du Nacho Lorenzo. San Vicentek ez zion utzi nahi baloi horri irtetzen, kornerra izango du alde Cantabriako taldeak. Nacho Lorenzo jaurtitzaile lanetara. Geldikako jokaldi guztiek bere izena dute. Eskuin agora Nacho Lorenzo. Estrategia jokaldia. Defentsaretan Baskonia. Perezek urrundu du arriskua aldaratzea Rayo Cantabriaren aldekoa izango da. Matias baloiarekin, baloia babestu nahian, juste presioan. Atzera jokatu du Matiasek Dani Rodríguezekin. Mirapeix baloiarekin. Tikitaka kanpok, alare baloia berreskuratu du Baskoniako, ongi Asategi Goterekin jokatu, sakonean pasea Justerentzat. Jokos kanpoko posizioan zegoen aurrelaria, alase adierazi du Marrasainak. Jetek baloi atzetik landuta atera nahi du, Mirapeixekin jokatu du. Kapitainak ez da batera egin honekin jokatu, luze jokatu du ezkerre galera Jesusen bila, Jesus eta de Jesus nor baino nor. Goti orain baloiarekin zela jardian. Jesusek erasura jo nahi zuen. Ongi moldatu da Rayo Cantabriaren
Entxa, just erasoan baiti joa, oso aldi orain jorrin. Baloia horrezkotu du nahi nabeirak, ezkerre galetik Diliberto erasoan. Juste, eta Diliberto nor baino nor. Hortik eta Dilibertok, defentsanetan Rayo Cantabriako jokalariak Dani Rodríguezek urrundua arriskua. Baloia horrek zuzenean justoren gorputzean jo du. Boko sake izan du beste ere Rayo Cantabriak. Jokatu du Dani Rodríguezek baloia zuzenean Unai Nabiraren gorputzera ari hartzean Goti ongerain Rayo Cantabriako jokalariak defentsa lanetan kontrasoa nahi zuten ongi moldatu da orain De Jesus defentsa lanetan Nacho Lorenzok ez utzi baloi horri irteten erasoan jarraituko du Miguel Gutierrezen taldeak eskuinean Matias baloi eskean, berari heldu zaio. Baloia, bikain kontrolean Matias, atzen utzi ditu Baskoniako bi jokalari, Tres Palaciosek ez du arriskurik hartu nahi izan, baloia zuzenean kanpora bota du. Sodupeko atzelariak, minutu eskaz geratzen zaigunean, 80. minutura heltzeko. Erasoan jarraitzen du Rayo Cantabriak, erdirak eta saiakera kanpo, Gomezaren gorputza du erdirak eta horrek Nacho Rodríguezek jarriko du Nacho Lorenzo parkatu jarriko du orain algo sakailokoan luze ateratzen du Rayo Cantabriako eskatu jokariak atzelariak aria barrura luze jokatu du Nacho Lorenzo garrizko arrundu Baskoniak alderatzea Rayo Cantabriaren alde Nacho Lorenzo erdirak eta eskarregaleko jokalariak ustel orain, ere erdirak eta saiakera zuzenean kanpora joan da. Eskuine galean orain alboko sake izango du Baskoniak alde. De Jesusek jarriko du baloia jokoan. Altzera pasea, De Jesusek berak jarraitzen du baloiarekin Unai Nabeira. Eskerreak Gomezan bakarrik aurkitu du, Diliberto aulkien parean, kontrola ez da izan Dilibertoren aldetik, Gomezarekin jokatu du, justaren bila baloi hori, jokos kanpoko posizioan zetorren. Beste ere juste. Rayo Cantabriak jarriko du baloia jokoan, Desainak Ibanek jarriko du baloia luze, Rayo Cantabriako jokalari gehientzuenak, baloi horren esperoan, Baskoniak defentsango golaritu beharko du, partia irabazi nahi baldin badu. Luze jokatu du Ibanek, baloiaren bila Unai Perez, adierazi du epaiak ez dagoela faltarik, atepetik eskuarekin atera du. Gomezak baloi hori txartel gorria ikusi du ezkerregaleko jokalariak, baloiaren bila irten da Unai Perez, ez du baloi hori hartzerik lortu Rayo Cantabriaren jokalari bati geratu zaio hortxe duzue Matias izan da jaurtitzaia atepetik Gomezak urrundu du arriskoa eskuaz txartel gorria argia izan da partida berdintzeko aukera izango du 82. minutuan Mirapeix kapitaina goratu ezagun Azkonak lehen satian utz egin duela penalti bat, orain Rayo Cantabriak izango du bat alde. Txistua jo du epaiak, Mirapeix jaurtiketara honek ez du utzik egin. Binakoa jarri du markagailuan 82. minutuan. Hortxe dituzue besarkatzen Rayo Cantabriako jokalariak, hemen penaltiaren errepikapena Mirapeixek guztiz engainatu du. Unai Perez binakoa esarri du markagailuan. Lusapenean sartuak gaude dagoeneko, ea epaile jaunak zenbateko lusapena ematen duen. Atzetik landuko du jokaldia Baskoniak, partida bukara hiltzeko minutu eskaz geratzen zaizkigunean. Erasoa nahi du orain Patxi Salinasen taldeak, Goti eskuialdetik. Arrotik jokatu San Vicenterekin.
Hortik jokanen ekimena eskerrera aldatu du. Real Matias dauka. Pasean kale egin du Dilibertok, luze jokatu orain. Morenok epaiak txistua jo berri duenean, gogoratu ezagun Baskoniak eta Rayo Cantabriak bina berdindu dutela golegiak 6. minutuan. Azkonak banakoa esarri du Kainizoko 22. 2-1 Uriartek 45. Azkeneko 2-2 Mirapeixek penaltiz 88. Guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik Jaun Andreok. Asteburu ona pasa.